topatu Bilbon dago. Bilbo. Unamuno. Somera. Iturribide. Ikatz. Ez. Ikaslea. Loinaz, 24 urte, alu trituratu ilustratu oro jakilea. Maider, 21 urte, postmodernismoaren produktua. Ane, 20 urte, oñatikua eta oñatikua. Leire, 22 urte, Urola Kostako lamia. Maier, 23 urte, xomorroek izutzen duten biologoa. Nazkatu gara garbitzeaz, nazkatu gara dutxa hotzez, eta gaur zikintzera gatoz. Beraz, gaurkoan dutxa 2.0. Tiririririm. Maider, prestaltaude. Noski? Hase ingo gara ba. Zein animaliak egiten du arrantza? Astoak ez duz zein da berkelioaren simbolo kimikoa? Berkilioa? Edo berilioa? Berkilioa. Ba, B-R, ez? Ba, B. Non egin zen iaz Euskal Herria zuzenean festivala? Hostia! Txen, bai, bai! Iparaldean, noski? Nongoa zen Fernando Amezketarra? Amezketakoa. Zer litzateke patata tortilla patata gabe? Tortilla frantsesa. Pero horrela utzi beharko du ohea. Ohearen proba, horixe izango da oraingoan Maierrek eta Loinazek egingo digutena. 3, 2, 1, tempora! Ondo! Zabajetxi bera, bera! Makortu zabaldu txutxa! Manta bat, hori manta, hartu! Eta buruan nuna poiatzen da, ba? Eskoa gorago, usatzen jokin! Gilutu eta berro behi! Gila Oñatira joan ginenetik ezer jangabe gaude, eta gozea sartu zaigu. Ah! Hombre, es que no escucha. Escucha, ¿qué me han dicho? Usted me ha gustado. ¡Ay! ¡Sartí, Juan! ¡Mi ama! ¡Busca un patio, ¿verdad? ¡Arte de Ra! ¡Arte monumentu edo goraipamena Iberdrolarekiko. Ta bere torrea ikusten dugu hemen zentruan gure energiaren bihotza, garbi garbia. Hemen landerak da floret lechuak erakusten duten bezala. Ta hemen dago berai gestionatzeko behar dugun gure odola eta suntzipena. Hemen riako ura errefinatuta eta 5 hilabetetan ondua. Ondo pasatzeko? Bravo, bat.
Iturri bizion, gaurkoan, ez da gehiago pozik egongo diren edo ez, baina hainbat puntu lortu dituzte eta horretarako Maialenek esango dizkigu. A ber, dutxa 2.0 proban... 3 puntu! Oea, egiteko proban... 3 puntu! Eta azkeneko sukaldaritza proban... 5 puntu! Orotara beraz... 11 puntu! Latanoak bota digute. No more pink colors.